Agintariok, euskaltzaindikideok, jaun-andreok, egunon. Bigarren aldiz, egokitu zait euskaltzain berri baten sarrera hitzaldiari arrapostu egin beharra. Oraingo honetan, Bilbon sortu, baina aspaldizko arabartu zen Roberto González de Viñasperi erantzun behar diot. Nola da kontua? Enekien arrasongi. Azkenean, ark nola nik ere ala egitea erabaki dut. Laburrago hori bai, ala berreta. Uste dut, euskal izenek ekarri gintuztela euskararen mundura, bai Roberto eta bai ni. Adin bertsuan gainera, 15 urterekin. Bestalde, gauden inguru hau eta ni sortu nintzen herria, usue, irudiak dira alderdian hitzetarik. Eta batez ere, hizkuntza historiaren aldetik. Biak egon baitira, luzaz, euskararen eta erromantzaren arteko mugan. Trebiño alderdiak eta Arabak oro har, gaztelania sortu zen eremuarekin mugatzen du. Uxualdeak aldiz, lehen Nafarrera Aragoiera eta egun bigarren osagaiak kenduta Nafarrera deitzen den horrekin. Baina Aragoiera mintzo zen alderdia urrantzen beti ere. Robertok bere buruari egiten zizkion galderak eta nik neureari egiten izkionak ere paretsokoak dira. Nolakoa zen hemengo hizkera? Non zegoen hizkuntzan muga? Noiz txulekutu zen euskara hemendik? Horren berri testuek eman diezagukete, testuri baldin badago behintzat, baina horiek gehienezkonetan han hemen agertzen diren predikuak, usaian kontu zibili beharrak izaten dira, eliz gizonek bestek egindakoa baliatzeko joera izaten baitzuten. Orain ez dakit. Horren erakusgarri da, adibidez, Xurio Lapurtarraren Jesu Kristoren imitazionearen kopia bat, Uxueko Elizako liburon artean egotea. Seinale txarra ere ez da, iparraldeko euskara egokituxea, segurazki, Uxuen erabiltzeko modukoa izatea. Euskara ikasten hasteko eskuliburua bana izan genuen Robertok eta nik, hori bai. Robertok, erranduen bezala, Xabier Peñaren Euskal Irakasbide laurra erabili zuen, eta nik berriz Joan Oñatibiaren metodo de euskara radiofoniko. Irratirik ibiltzen ezpanuen ere. Oroitzen naiz, hola hitza agertzen zela fabrika erranaiarekin, garbizale joera pixka bat bazuelako, eta ez da harritzeko garai hartan tartaria, salaberritar eta kontu guzti horiek, hoien aldia igarota ere. Bestalde, gibelera begira, Robertoren arbasoak lagrandarrak eta gerrikaldekoak ziren, aditu dugun bezala. Nireak uxuetarrak, amaren aita salbu, Leonzio Zaratik salbu, ura oletarra baitzen, orbai bartarra, ondokoa hori bai. Enekiena eta Peio Monteano hori esker ikasi duena da, gure salaberri deitura Zuberoatik etorria dela. Denbora hartan, Zorjoeta zen Sohitatik edo inguretatik, 1600 aire horretan. Segur ere ez dakit, auzibide batean, prozesu batean, ageri den salaberri deitura hori, Pitillasen, jabe alegia, Pitillasen bizizelako, sasoi hartan, Uxioko auzoa zen Pitillasen. Kontua da, Uxioko dokumentazioan, 1629an ageri dela lehen aldiz salaberri deitura. Eta Karraskoren lanari esker badakigu 14. mendean olakorik ez zegoela. Nik etorkiz deitura Baxena Bartarra zela pentsatzen duen. Zaraitzorrek beste aldekoekin harreman usuak izan dituztelako eta haien altxobide edo ardibidea guretik igarotzen delako herriberarako bidean, baina ez nonbait. Sohitarra Joanes de Soroeta Salaberri zen, Artxaikoa, Elkanokoak dio moduan. Haren erdia anaia edo anaia erdia, bietara erraten baita, Pitillasa bizitan etorritako Oliver de Soroeta zen. Hain segur, egun, Añarbeko egiten den salaberria etxekoa zatekeen Joanes. Orain bederik beste salaberriarik ezpaita dakigunez Sohitan. Euskararen aztarnei dagokienez, Uxuen, esaldi hau daukagu, 1581an, ez du alakorik egin. Esaldi txori, eta gero, 1588an, alkabuz aldi bat, agertzen da, eta gero, ondoko pasarteño hau. Arkabuzaz ez diot arkabuz hau emanen, ez date gure probetxu arkabuzetara etorri bagaitez.
Bigarren pasarteño honetan, interesgarriena da, Sohitatik, Pitilaz eta Uxoren arteko mugara bizitan etorritako Oliver de Soroeta izan zela, Uxotarrek elkarri euskaraz errandako hitzen transkribatzailea. Hau da, notarioari eman diktatu zizkiona. Aintzatarbedi bestalde notarioaren izen deiturak Fauste de Oñati zirela. Oñatiarra sortzez zalantza handirik gabe. Horixe da benetako euskara batua. Ikusten da euskal hizkerak orain baino hurbilago zeudela bata bestetik eta elkarri ulertzeko arazoak ere gutxiago zirela. Euskara galdutakoan, jendeak egiten dituen euskal toponimoen egokitzapenak biziro interesgarriak dira, baina ez da hau ez lekua ez unea olakoetan hasteko. Bakarrik, Jimeno Juriok biltzen dituen Nafarroko bi aipatu nahi nizkizueke. Lehenbizikoa Astraingoa da, Iruñerrikoa, eta bigarren ere bai, Gatzarrikoa da toponimoa, oinarria Gatzarria da, aziendei gatzamateko harria, eta hori Astrainerrian Katxarrikos bihurtu da gaur egunean, eta bigarrena Itzazendeako Otxobi herrikoa. Hor, jatorrizko San Miguel Agerri, berez San Miguel Santutegia lehenbiziko aldiz ikusten den tokia, gaur egunean San Miguel Agarro bihurtu da. Eta Jimenori esan ziotenez, San Miguel Agarro, de allí se ve tan cerca San Miguel que parece que lo coges con la mano. Por eso se llama San Miguel Agarro. Toponimiari lotuz, eta Roberto aipatu duen berokiren harira, azpimarratu nahi dut gauza batela Euskaltzaindiaren atlasak dioena, eta beste bat toponimiak dioena, naiz ez diren inolaz ere elkarren aurkakoak, elkarren osagarriak baizik. Erran nahi dut, beroki hitzak eremu zabala hartzen duela Nafarroan. Aipatu atlasak bakarrik mezkiritzen ahorre gainean eta jaurrietan bildu bazituen ere, Robertok adierazi duen bezala. Konparaziorako, Arabako mugako ameskoan berokiko egia dugu Zudeirin, egoa berokia oraindik bizi dago Zaren, egoa berokia eta egoa berokikoa honik daude Iruñerrian, baita ipar berokia eta ipar berokikoa ere. Burundan berriz, Arabako mugan, ipar berokia dugu egun Olatza gutian, eta gero berago ere, gure alderdian, Lergako agirietan, Epaizko eta Uxoko mugan, txutxu berokia edo txutxuko berokia ageri zaizkigu, erdarara abrigo de txutxu iraulia. Baita Arrakoa beroki eta Jaundone Petri berokia ere. Lehena oraindik bizirik, Ondarrekoa dokumentazioan kausitua. Erkabedi hau, Erroibarko Eskirozko berokia eta Eskirozko ospelarekin. Toponimiak euskara galduen alderdietan gauza nolatzu ziren ikusteko aukera ematen digu. Arriskurik handiena, seguruenik sinkronia desberdinak alderatzean eta nahaztean dago. Zer nahi gizaz, interesgarria litzateke, aipatu beroki horrek, bestetako berogi eta beloperekin, eta belope hau Txomin Pellenek biltzen du, bere orain urte batzutako artikulu batean, pixka konparatzea, bakoitzak ze eremu geografiko hartzen duen ikusteko. Roberto aipatu duen baso hitza, basarana, basartea eta basondo aipatu ditu hemen Trebiñon, horren eremu banaketa zein izan den ikusteari interesgarria litzateke. Ez erraza, baina bai interesgarria. Nik erranen nuke Nafarroaren erdialde ekialdean, oian, ibili dela gure hizkuntza bizik egon den azkeneko denboretan. Badakit baso eta oian beti ez dira elkarren adierakideak, baina luzaiden adibidez, etxe eta bazterretxe bakoitzak duen basoari oian erraten diote. Oian ez da bakarrik mendi zuaitzez estalia edo baso handia. Hau aipatzen dut, Nafarroko erdialde zabaleko toponimian gehienetan oian dagoelako. Bonapartek ere oian jaso zuen Garesen, Elkanon, Oltzan eta Goñin, hau da, Iruñaren inguruko alderdi zabalean. Era berean, Ana Etxaideren El Euskera Navarra enkuestas lingüísticas liburu hartzen badugu, ikusten dugu gaztelaniazko boske errateko izabatik, erronkari bartik hasirik, oian edo mendi ematen zutela berriemaile ia guziek. Erdaraz monte oianare bada. Salbuespenak lakuntzako banuen malkorrea bitxia, Bakeikuko banijoa basoa eta Ziordiko banijoa basoa dira. Azkeneko bi hauek Arabako mugan den Burundako herriak ongi dakizuen bezala.
Azken datuak bat heldu dira, Arabako mugako Lanaibarreko Narkue herrian, Basora bidegaina eta Aranbereko Iribarrin, Ulibarrin, basabazterra aurkitzearekin. Baita Donestebe iguzkitzako Barbarinan, Los Arkos ondoan, basagaitza eta basalde izatearekin ere. Usuen ere beste muturrean, baina euskararen baztergunean beti ere, basandia dugu bizirik oraindik. Eta ez da segulan oianik ageri. Ondoko Oibar-Araneko herrietan ele horixe, hau da, oian, azaldu arren. Nola nahiko gizan, kontuan arbedi, basaburua, basabiruia, franko edatua dagoela eta egon dela. Eta ez dago zalantzarik hor baso dugula. Nafarroko herrialde ekialdeko toponimian bestalde, baso ere lekukotzen da. Eta ez bakarrik basasagarraren erakoetan. Hortaz, irudiluke, baso zela lehengo hitza eta baso eta oian, edo baso eta oian batean ibiltzen zela, eta gero toki batzuetan baso aukeratu zela, eta bestetan oian. Naiz toponimiak berak, basasagar edo ahuntz basaren modukoek garbi adierazten diguten lehenago baso ere ibiltzen zela, azken mendeetan eta egun hitza erabili eta erabiltzen ez duten tokietan ere. Honelako bereizketa eta nabardurak zenbaitentzat garrantzi gabeko kontuak dira, testuetan agertzen ez badira. Nik ongi dakit gauza bana direla onomastika eta euskara arrunta, baina ongi dakit baita ere toponimian egiten ditugun gauza asko, euskara bizirik egon den azken denboretako lekuan lekuko hizkeraren ezaugarriak direla. Orain ikusi dugun bezala fidagarriak lurrari atxikirik daudelako. Eta aintzat hartu behar liatekeela, hainbatean zeurik. Bai Araban, 7. alaba, Gorkaken erren kantuan, eta bai Nafarroan, zenbagarren haute da, lehena zeurik ez. Buratu aitzin, Robertok eta Pedro Uribarrenak 2016ko artikulu txiki batean ukitzen duten hitz bat aipatu nahi nuke. Euskaltzaindiaren hiztegian ez da isasi hitza biltzen, baina bai orotarikoan. Honetan jaro adiera ematen zaio isasi hitz horri. Gaztelaniazko hitz horrek, raeren hiztegian arabera, Mancha espesa de los Montes Bajos da, eta Araban, okera espanaiz Araban, aritz txikia. Orain ordea badakigu isasi edo itsasi beste zerbait ere bazela. Ikusi Aragonek 2009ko lan batean zer dioen. Eta uste dut ez duela erabat ongi ematen definizio, baina bueno, hola dio. Los isasis, también denominados yaras o igarzas, eran terrenos forestales recién cortados, que eran adehesados por un periodo no menor de 2 años, para evitar la entrada del ganado y posibilitar el crecimiento de los árboles. Hori, bateratxu dator, Jose Luis Erdosiak, Nafarroko Sakanako Etxarriaratz herriko dokumentazioan bildu zuen, 1917ko askol itsasirekin. Honela dio testuak, aspaldiko erdara da, 1917koa. Que es verdad que el dicho término y enderecera de usuar, gaur egunean utzubar da, tiene por otro nombre en vascuence ascolitsasi. Y para sí tiene, por cierto, este testigo que el otro nombre de ascolitsasi se le dio y tiene porque es de esa boyeral. Y porque ascolitsasi quiere decir cosa vedada en todo, que aún no dejan cortar árboles ni hacer madera. Badator, baita ere, Robertok eta Pedrok Domaikiako dokumentazioan jaso zuten 1730ko askorisasi elearekin. Horrela diote. No puede entrar ningún vecino de dicho valle a cortar ni llevar leña ni para su casa ni para vender a la ciudad de Vitoria, sino tan solamente pueden entrar los ganados a pastar hierbas y beber las aguas, sin que tengan otro derecho alguno sino a lo referido, por ser askorisasi. Eta gero, hola segitzen dokumentuak, son ejidos públicos que solo tienen la jurisdicción los demás lugares del valle de aguas y hierbas en los que llaman askorisasi. Gauza bera da, biztan da, Arinek, Juan Arin, jaunak, Ataungo agauntzan bildu zuen aizkol isasi aurkintza izena. Ez da gero, berak ematen dion etimologia bestelako izan, eta okerran ere ustez. Horrelakoak, nire itzian, harribitxiak dira, ezin bazter ditzakegunak. Egia da, hiritarrok ez dugula itsasi edo aizkol itsasi egunero ibiliko, baina hori beste amika hitzekin ere gertatzen da. Beste enbeste erraliteke adierakide edo dituen debeku eta betatu hitz toponimian ezagunez.
Eta bukatzeko, nire goresmenak, Roberto, onomastika arloa izugarri polita da, badakizu, lantegiare ikaragarria da euskaltzaindian. Baduzu non josta, etzera lanik gabe egonen bibesoa gurutze asperturik. Beraz, akademiaren leloak dioena errepikatu beharko dizugu. Ekin eta jarrai, eta eutsi goiari.